Kaixo, latina ikasgaia aurkeztera natorkizue. Bueno, zergatik latina ikasi nahi du, bai? Berez, jadanik hitz egiten ez den hizkuntza bat da, Vatikanoa izan ezik. Zergatik izan daiteke interesgarria latina ikastea. Nik nire ikuspuntua azaldu nahi dizuet. Nik uste hizkuntza gustoko baldin badituzula ikasgai honekin disfrutatuko duzula. Gainera, latina ikasteak beste hizkuntza batzuk hobe ulertzen eta hobe ikasten lagunduko dizu, bai? Bestalde, zure gaztelera maila hobetzen baita ere. Bestalde, zure kultura ezagutzak zabalduko ditu. Kontuan hartu behar duzue, erromatarrek mende pilo bat pasa zituztela gure lurraldeetan eta erromanizazio sakona jasan dugula, bai? Alde batetik, aztarna erromatarrak ikus ditzazkegu, baina gure bizi moduan ere erromatarren garaiko zenbait ohitura jadanik oso erroturik daude, bai? Bestalde, teknikaren munduan termino latindar asko erabiltzen dira, medikuntzan, zuzenbidean, botanikan adibidez, bai? Eta azkenik, batxilergoan latinaren bidez emaitz polit bat lortu dezakezu. Ikasleek normalean emaitza onak lortzen dituzte. Eta honek gero suposatzen du unibertsitatean gustoko dugun zerbait ikasteko aukera gehiago izatea. Hemen aurreko urteko emaitzak erakutsi nahi dizkizuet. Joan den kurtsoan, lehen aldiz aurkeztu ziren ikastolako ikasleak latineko beusera, bai? Garai batean ikastolan batxilergoan latinik ez baitzegoen. Eta ikusitzazue estadistika, mesedez, Nafarroako bataz bestekoa da 6,887. Eta nire ikasleek, ikastolako ikasleek lortu zuten bataz bestekoa 8,125. Ikusi zenolako aldea, doan interesgarria izan daiteke emaitz polit batekin bukatu nahi baldin badugu batxilergoa. Latina aukeratzearen abantailarik handinetariko bat, zein da, postalde txikitan egiten dugula. Orduan gure arteko harremanak, talde handi batean egongo bagina, baino estuagoak dira. Eta gero atsegina, eta saia eta konfidantzazkoa dugu. Eta gainera nik jarraipen estuagoa egin dezake. Zeren, ikus dezaket zuzenean ikasle batek, gauzak ongi ulertzen dituen edo ez dituen ulertu, zailtasun izan ditzazke eta zalantzak klasean bertan argitu ditzazkegu. Eta klasean ongi lan egin ezkero, gero etxean gutxi egin behar da. Bestalde, azterketak praktikoak dira. Nik bidetzen ditudan ariketetan oinarritzen nahi. Orduan normalean ongi lan egiten badugu, gainditzeko, nota poli batekin gainditzeko arazorik ez dago. Metodologiari dagokionez, nik erosarazik arazten dudan liburua Familia Romana da. Lingua Latina Persi Ilustrata metodologiaren barnean. Eta zergatik aukeratu dut metodologia berriztatzailea, niri zoragarri iruditzen zaidalako. Nik uste ikaragarri ikasten dela metodo honekin. Metodo hau norberak bere kabuz latina ikasteko pentsatua dago. Bai? Zergatik? Zeren liburua kapitulo ezberdinetan banatua baitago eta kapitulo hauek zailtasun progresiboa dute. Zer esan nahi du honek? Lehenengo kapituloa oso erraza dela eta kapitulo horretan ikasten dudan hiztegia eta ikasten ditudan gramatikako aspektu ezberdinak behin eta berriro errepikatzen direla kapituloan zehar. Orduan, konturatu gabe, gauza asko barneratzen ditu. Bigarren kapituloan, lehenengo kapituloan ikasi dudana gehi beste gauza batzuk gehituko dira. Eta hola poliki-poliki, ni hori ezagutza barneratzen joango naiz, bai? Nik ondorioztatu ditudan gauzak. Bestalde, metodo hau berez irakurtzeko eta idazteko pentsatua badago ere ahozkotasuna landuko dugu. Eta zergatik erabaki dut zenbait gauza latinez galdetzea edo oso azalpen sinpleak latinez ematea. Zeren hizkuntza bat ikasteko edo barneratzeko moduriko berena praktika da, bai?
Bestalde, metodo honek duen beste abantail bat da material asko dagoela honen inguruan. Ez bakarrik existitzen diren liburuak, baizik eta online dituzuen baliabide guztiak, bai? Baditugu idatzizko ariketak, baina badira entzumenak, badira bideoak, badira jokuak, antzez lanak egiteko aukerak, komikiak, eta pixkatik iskusiatu nahi baldin baduzue, web horri honen esteka bidaltzen dizuet. Begiratu pixka bat, bai? Bueno, klasiko dinamikari dagokionez, gehienetan binaka lan egingo dugu, baina batzuetan ere banaka lan egitea eskatuko dizu. Eta taldeka ere, batez ere aurkezpenak egingo ditugunean. Orduan, nola antolatzen ditut klaseak? Bueno, klasean gure oinarria kapituluen irakurketa da. Kapituloak ozenki irakurtzen ditugu, nik irakurtitzazket, zuei eskatzen aldizuet irakurtzeko, edota entzumenen bidez irakur ditzazkegu. Hola, latinaren ahoskapena ikasten joateko. Eta kapitulu bakoitzaren ondoren, zenbait ariketa daude, bai? Ariketa mota ezberdina. Gramatika lantzeko, beti dira 3 ariketa, pensum A, pensum B eta pensum C. Lehenengoa gramatikako alderdiak edo aspektuak lantzeko, pensum B hiztegia lantzeko eta pensum C testuaren ulermena lantzeko. Bai? Nik normalean ariketa hauek bakarrik egiteko eskatzen dizuet. Baina gero klasean zuzentzen ditugu. Orduan, kapitulo batekin baitzen dugunean edo, kapitulo irakurtzen ari garen bitartean, nik prestatutako fitxa batzuk lantzen ditut. Fitxiek izan dituzke ariketak, izan dituzke jokuak, eta baita ere, online lan egiten dugu. Bestalde, esan dizut batzuetan taldeka lan egiten dugula. Aurkezpenak eskatzen ditudanean. Oso importante da gaur egun taldeka lan egitea zeren hori da tokatuko zaigun. Eta horrek, badakizue, badituela bere zailtasun. Lehenengo eta batzutan nik ideia bat daukat, baina ondokoa beste ideia bat daukat, eta orduan adostu behar dugu. Gero batek beste batek baino gehiago lan egiten dugu. Badakizue zer hori ez da, baina oso importantea da taldean lan egiten ikastea. Eta taldeka zenbatatako aurkezpenak eskatzen dizkiet ikaslei, kultura erromatarrarekin lotutakoak. Adibidez, erromatarren imperioari buruzko aurkezpen bat eskatu dezaket, edota emperadore ezberdinei buruzkoak, edota erromatarren garaian, edo erromatarren imperioan pertsonen jazkeraren inguruko aurkezpen bat izan daiteke, ejertzituari buruzko bat, eta horretaz gain, batzutan pelikularen bat ere ikusten dugu, eta animatiko bat zinate, zerbait latinez antzesteko aukera izango genuke baita ere. Eta bigarren mailako planteamendua. Claro, ni hemen oso baldintzatua nago. Zen azken finean, bigarren mailan guk egin behar duguna da deus azterketarako prestatu. Orduan, lehenengo ebaluaketan, liburuarekin jarraitzen dut, baina pixka bat moldatzen dut nire programa. Eta jadanik beusen sartzen diren edukiak lantzen hasten ez, ala nola latinismoak, hitzen garapen fonetikoa, literatura, eta hasten gara analisi sintaktikoak egiten eta itzulpentxo batzuk ere. Eta bigarren eta hirugarren hilabetean, batez ere, beus progarako prestakuntza egiten dugu. Horretarako nik txosten bat emango nizueke, eta txosten horretan beuseko eduki guztiak agertzen dira. Eta gero, beuseko eta selektibitateko azterketak lantzen ditugu baita ere. Eta guzti hau kontatu ondoren, aholku bat emango dizuet. Niri bizitzan balioagarria izan zaidana. Hautazko ikasgaiak aukeratzen dituzunen, mesedez, aukeratu gustokoen izan dezakezuen ikasgaia. Ez pentsatu ze aterabide izan dezake hau ikasteak edo beste hau ikasteak baizik. Eta nik benetan zer da egin nahi dudana, zer da ikasi nahi dudana.
bai? Zeren gero bizitzan zer egin nahi dut, Eta teorikoki egin nahi dudan horrek aterabiderik ez baldin baditu, nik ez nuke kasu gehiegirik egin dut. Zeren badakizue bizitza aldakorra dela. Guk aurten bizi izan dugun edo bizitzen ari garen egoera berezi honetan, pues argi ikusten dugu, Eta frogatu dugu. Orduan, momentu batean aterabidea daukan lanbide batek, igual hemendik 5 urte barru ez du izango. Benetan ikuste bizitza honetan importanteena da, ahal dugunean behintzat, gustoko dugun zerbait ikastea, gero gustoko dugun gauza horretan lan egiteko. Zeren gustoko dugun gauza batean lan egiten baldin badugu, motivazioarekin lan egingo dugu, gure lana hobe beteko dugu, eta gainera lanera pozik joango gara. Eta hori oso importantea da, kontuan hartuta gure bizitzaren erdia edo gehiago lanean pasatu behar dugula eta egunean zehar ordu asko. Orduan uste baduzue, latina gustoko izan dezakezuela, nik animatzen zaituzte. Agur!